enpresako biblioteka eta irakurketa proiektuaren ardura izan, ni eskolako aholkularia naizela. Niena ez dut izenanak izan da bene suertea, ez liberazio aldetik, ez erentzia aldetik, ez inondik inora. Orduan egiten dugu bizkat aldoguna, per amor al arte, eta igorren laguntza daukagulako aurrera aldo. Bekoventa eskola, Bermeoko eskola txikiagoa da, Makina zemin eta Golibarko, Ziortza Golibarko herrietako gumi ekartzen ditu. Gaur egun 240 bat ikasle. Esan biot, ikasle joetatik 13% atzerritarra dela. Eta eraikina Markinako bigarren hezkuntzako institutuarekin konpartitzen dugu. Erabiltzen dugu zentro bakoitzak eraikinaren alde bat. Eta baditugu hainbat gela mankomunak. Euren artean biblioteka bera konpartitzen dugu. Markina behatzeik, Markina zemin ikasleaz gai, Etxebarria, Berritxu, Aulesti, Uritibar eta Ziortza Golibarko ikasleak ere hartzen ditu, zer txikiak dira eta ez da dute bigarren hezkuntzako institutu. Eta 140 bat ikasle. Orduan orotara 380 bat ikaslek erabiltzen dute gure biblioteka hau. Gehi, edozein herritarrek daute bebai aukera erabiltzeko. Zabaltzen dugu eskola sortuz kanpo, bai goizez eta bai arratsaldez, eta nahi dabena etorrei daiteke, eta mailekoak egin, funtzionatzen dugu karneta barnearekin, bai, da bibliotekako karnetarekin erabiltzen dira bibliotekagiak. Eta, gure familiei buruz esan, oso talde heterogeneoa osatzen dutela. Eta, beraz, eskolak hezkuntza komunitatearen kide guztien kultura, ekonomia eta gizarte desberdintasuna nola bat integratzeko eta konpensatzeko balegin berezi bat egin behar dugula. Eta balegin horretan biblioteka tresna garrantzitsu bat da. Eta proiektuarekin, pizka bat nondik nora zeginen, Igorrek esan da. Eta, batzorde hori osatu zen, eta eskerrak horrela ikusten dut oraindik aurrera jarraitzen dugula. Eta egia esan, alde batetik, Igorren laguntza teknikoa ezinbestekoa izan da, baina zentro biez gain guraso elkarteko lana be azpimarratu egin behar da. Ez da izen alako parte hartze aktiboa izan da. Eta ez bakarrik diru laguntza handi eman dutelako. Bestela be, eureke parte hartzen dabe, adibidez eskola duzkanpo zabaltzen, bestelan izan izango nuke egunero zabaldu. Eta, egia esan, 4 erakundeek parte hartzen dugu jarduera guztien antolaketetan. Eskolako biblioteka gain, agartizen da, eta gazkietan bebai hori gelako liburutegiak ere baditu. Eta proiektuarekin hasi ginean, ikusi gendun biblioteka bera ere berrantolatu egin behar zela. Eta hornitu. Berrantolatzeko, espazio bat ipini dituen txikientzako espazio bat, lako altzari egokiak erositen dituen, eta lehenengo eta behin britzea zazia horretik espurgo handi bat da, espurgo handi bat egin genuen, Igorren laguntzaz, fuera. Eta konturatu ginen, gure neukan funtza ezula inundik inora betetzen guk genuzkan behar izan. Orduan, azkenengo 2 ikasturtetan ahalegin ekonomiko handi bat egin da. Alde batetik guraso elkarteak jarri da gehiena, eta gero zentro horietatik, bai debiatxikuk eta guk arduratu gara, hainbat proiektu aurkezten dirua lortzeko funtza erosteko. Eta, gaur egun 1000 ale liburu ditugu. Gehienak, esango dut, beltze dut Igorrek aipatu da bela, baina, gure funtza Euskadiko irakurketa publiko sarean sartuta dagoela, bai? Eta, gelena altan emon da daukagu guztia ez dugu astirik danetarako. Hau egiten dugu dana aldoguneen eta. Eta, hori, biblioteka orduz kanpo, zabaltzen da goizez eta arratsaldez, eta baita zabaltzen da eguerdian eta postorduetan. Gero aukera dago bai klase orduetan erabiltzen. Eta, egia esan, arratsaldetan bete egin behar duten da.
eta etortzen dira hori bai, gurasoak, umeak, eta etxerakoanak ere etortzen dira, batez be atzerritara. Konbidei jaken, eta etortzen dira egunero talde bat, egunero, ze badakite, liburuaz eta ordenagailuz izateaz gain etxeak ez dutena, handagoen arduraduna beti lagunduko diela. Eta, ez daukat azpiriko orain irakurketa proiektuaren jarduera guztiak azaltzeko, baina, gainetik esango dizuet ditugula ikaslei, gurasoi eta irakaslei zuzentutako jarduerak, bai? Ikaslein zuzentutako jardueren artean, aipatu egingo ditut, baina bat bai nahi dut azaldu, eta gu batzordean garrantzia handi ematen diogun ekintza. Eta da ditzen dioguna 15 minutuko irakurketa. Eta hau da, bai lehen hezkuntzan zein DBH-en, egunero, eta aldala ordu berean, ikaslei denbora bat ematen zaie irakurtzeko. Irakurketa hori egiten da, edo geletako liburutegiko liburu bat izan daiteke, edo etxetik ekarritakoa, beraien egiten du. Librea da irakurtzea, ez da derrigorrezkoa irakurtzea, baina momentu horretan ezin da besterekin. Eta irakaslea ere momentu horretan irakurtzen dago. Eta oso arrakasta handia dauka ekintza honek. Gero aparte egiten du, eskola liburutegiaren bizitak, gai berriari buruzko informazio bilatu, gero ikasleetan landuko duten gaia lantzeko material hartu, gure banaketa da, geletako liburutegietan dauzkagu bakarrik fikziozko liburu. Eta biblioteka nagusian ditugu bai fikziozkoak eta material. Orduan, gai berria landu behar dutenean, etortzen dira, hartzen dute behar duten materiala eta eramatzen dute. Gero, maileguak, irakurketa eta biziak, irakurketako liburuen argola, erregistroak, idazleak eskolan, kata zahoratxoak ospatu, ipuña sortu, udal bibliotekara bizitak, asteburuko ipuña, liburu kontalariak, bibliotekari lana, komiki tailerra, batzuk agertu izen dira, argazkietan. Gurasoi zuzenduta badekalogoak, liburu gomendagarrien zerrendak, maileguak, badokagu bibliotekan sesio bat gurasoentzako dana, eta irakasleen implikazio balia esan, irakasle gozoa dago implikatuta proiektuan, eta betoko bilerak eta inkestak eta desgain formakuntzan hasitzea gauza. Aurreko urtean hasi ginen, galtzagor elkartearen eskutik, eta jarraitzeko. Eta pentsu dut denporazia amaizu dago. Pentseto garrantzitxe dokiela honek usatez. Ez da ja gure proiektuana da orokorria. Lehenengo, seguramente, eta ikusten da, por ejemplo, proiektu danen atzin, dagoela voluntarismo, militantzia pilo bat, eta horrek azkenin kantzagutxen. Hola ezin da funtzionau, ez da egokixe. Dano funtzionetagu holan, baina honek aldatzen dira. Nik pentsetot administrazioan esko egon dira gabiz. Gero, Neitxe Kandido, esan? Neitxe Kandido esan bibliotekario funtzio perfil hori hor dagoela, hori nik pentsetot ez dala egixe. Nik holan sentitzen. Nik benetan badakit, Santa Maria esan itxun proiektu danen atzin dagoela, Kreston Bierra, Kreston proiektu hona dizela, eta izugarrezko lana dagoela horren atzin. Baina, bibliotekarixo perfile ez da existitzen. Ez da, plantilla baten ez da existitzen. Da, zuzendari bat, komedoreko laguntzaile bat, aholkulari bat, baina bibliotekarixo lanak egiten dagoena da, irakasle bat liberaute proiektu bat aurkeztu da belako. Ni pentsetot hori aldatzen enbidala. Eta gero pentsetot bai, eta ez da Santa Marian kontra jutearra, segun nahi ogun edo akzesen sartu, ez gaz hartute, eta hori nahi ogun. Baina pentsetot, hau ezin dala izen, olako garrantzi ondixe badauke, ezin da izen eskolaz kanpoko ekintza. Olako garrantzi ondixe baduke, administrazioiek eziotzen emon, judo edo baletain emototzen tratamentu bardine. Nire ustez. Eta benetan ez da kritika bat Santa Maria, bueno, nire lana baki guru zelako da, eta horrepe voluntarismo gaitxik eta gauzazko zen. Eta gero, pentseto dagoela oso erronka ondixe,
egiz danok informetan, txostenetan danok ipintxogu, proiektu kurrikularan barrun sartute dagoela proiektuen, klaustru ez dakizar. Baina, nik pentsetot, erronkie dauela, lana ondixe dauela, irakurketa zelan lantzen dan, klaseko egunerokotasun horretan sartzeko zaitasunen dauzela. Eta ez du pentsetan erretza denik, baina pentsetot hortxe dagoela erronkie. Nahi txosten din ipini hori inde dauela. Gero, ez da gitxo hori dolan da. Hau bakarri nahi noan esan, ze pentsetot hori ez dala bakarri gure proiektuan arazo bat. Pentsetot dala, seguramente beste proiektu guztixen ez, baina askoren arazo bat. Eskerrik asko.